Bueno, betaurrekoa jantzita ikusten diazue, osak irakurmena tokatzen dela imaginatuko duzue. Ariketa morroska badaukazue, sortzi behatzi bai, baina oitako batzu gaineaneko berezia dira. Bat adibidez, landuko duzue testo bat, baino gauza da, ikustean nola ez dugun beti berdin irakurtzen, eta irakurtzen dugun modu batetara edo bestera, daukagun helburuaren arabera. Orduan egingo dugu testo berdina bi modutara irakurri, hasieran gainetik, eta orduan oso galdera orokor bat erantzun beharko duzue. Eta gero berriro irakurriko duzue testo berdina, baina kasu honetan poliki, eta orduan galdera zehatzagoak erantzun beharko dituzue. Horretaz gain, aurreikuspenak egiten jarraituko dugu, eta kasu honetan elikagaien inguruko testu bat irakurriko duzue. Testu horretan agertzen dira elikagaien sailkapen bat, bertan lau elikagai mota agertzen dira, eta orduan, lehenik eta behin izenburuak nahiko adierazgarria direnez, izenburuak ikusita saiatuko zarete aurreikusten zer da kontatuko dena, eta gero noski konprobatuko duzu eta ariketa txiki bat ingo duzu horren inguruan, eta bide batez gainera elikagai interesgarri batzuk ezagutuko dituzuen. Eta gero, betiko moduko ariketak ez da, utxuneak bete, erantzun zuzenak aukeratu, ideak lotu, eta horrelako, esan dakoa dozen erdi bat ere badituzue 5. programazio honetan.